Bueno, Bota galdera etxean daudenei. A ber, zuek jaso aldezu inoiz etxian remitenteik edo bidaltzailerik gabeko oparirik? Jaso aldek. Bueno, ez gero erantzungo jak. Esate bateako bomboiak, edo 30 pulgadetako telebista moderno ditako bat, o... Gustatuko litzaidak, pentsa. Telebisioa. Telebisioa, bai. Txikila aldakak, zera, igual tuboko aukiko. Ez, berria segat, baina. Samsung aldakak. Ez txikit marka. Bueno, hoxe, igual lore sorta dotore bat, poli-poli bat jasozu, Bueno, launak, iritsi da, alkandora loradun hauen misterioa argitzeko momentua. Izan ere, omenaldi txikitxo bat egin nahi izan diogu. Ate alasai, nik etzukati esfortzukin berri, tripa ateatzeko. Esan nahi nuna, aurtengo Donostiko zinemaldian oi hartzun berezia izan duen filmari omenaldi txiki bat egin nahi izan diogula. Ikusi! Baina boinik, horre mezurik gabe? Aurreko astetan bezala, igual. Konfunditu ingo ziren. 3 aldiz konfunditu. Ez duzu ezer esan behar, Hildakoak hilda daude, akitxo. Bai, batez ere aietaz astutzen garenean. Behar dut, argitu inbiot. Horatuan zuzintzen. Eta oain, hemen alfombra gorritik iritsi berri, hemen ditugu gurekin Loreak filmeko aktoriak Nagore Aranburu, Itziar Ituño eta Itziar Aizpuru! Eki, aurren eskar! Este musik emango. Este musik emango. Zer nahi aldezen musik emango. Zer da, igual zakasa marra. Eixe pena. Emango aldio. Bueno. Ratza, ni musik. Ez, akandorakin igual. Bueno, eta zer mozioten? Beharki, ondo. Zer aldiz ikusi zuea pelikula? Nik bi. Bitan? Bitan. Bueno. Bueno, zemon, lasaiago zaudete, oendik estrenoaren ondorengo... Txampaina bezala. Guandi pixkat egetan. Bai? Itziar alare, azkeneko momentun pena. Urrezko maskorra hortxe izan zenuten, bueno, estadistika eta mintzate, ez? Hoi, irratitan eta komentatu, zan? Eta zuek esperantza zenuten, benetan? No, pixka bai. Hombre, ja, hameste esaten du, esan du. Zozer horiko da. Urrezko maskorratan nahi behintzat, ez dakit, ez behin buru neuki, baino hainbeste zea onak zeuden, esaten, jo, igual mentzio txikin bato. Nik bustingo naiz. Nik imaginatu nitun, Jose Marita Jon angoien zehoze hartzen. Bai, zehoze hartzen. Zehoze hartzen. Bueno, pelikula baina estrenatu berria da, eta hoendik jende askok, ez zuen ikusiko, guk bezala ikusteko asmoa izango duk. Guk ez dugu ikusi hori. Ez dugu ikusi. Konta iguzue, eseguzue, hola, zertzela txiki bat eseguzue, pelikula aurrerapen txiki bat iguzue. Aurrerapen txiki Zer pasa? Ikusi, ikustea jun behar da. Ikustea jun behar da, bale, konforme. Baina, kontatu guzti, ze historia bizka. Ez dake ari erresa. Ez daka erresa, baina... Pelikulan hasiera kontatuko dugu? Bai. Hasieran. Emakume bat, zehalat emate joan, oso berri latza behantzako, oso momentu bajuan dagoen emakume bat, eta bapatian hasten da lore sorta jasotzen. Ez dakit zeinen agian, eta bea ilusionatzen hasten da, eta senarra ezain beste. Logiko. Eta gero, gurutzatzen juten dira, hiru emakume hauen bizitzak, eta lore horiek. Bueno, aurrerapenean trailerren ikusi duna izango litzeke gutxi gora bera. Baina, ala behar duze, oen gaurren pelikula askotan ja golpe honenak trailerrean bertaneak uste ditu, eta gero pelikula ikustea egun da, hauzik aurrako berri. Bai, ni batzatzen moskatik, nahi. Bale, hainbeste ez kontatu, ez? Ja, dan ikusita, ez? Zuen nien ez Ikusi baino, dan ikusita. Bueno, baina, egun hauetan pozik ibiliziate, lore sortak bai jasoko zituzuen, ez? Egun hauetan.
Itziarrek. Ni bai. Itziarrek bai. Baina tarjeta eta guztia. Tarjeta eta guzti. Tarjeta izena jartzen zuen. Bai, nik esen hasi. Eta palmaresan euniantan nun zineten? Nun enteatu zineten? Han bertan zineten edo? Ez. Ez. Ez ginen gala jun. Ez zineten Bueno, gara. ni momentu hartan egon kantatzen. Kantatzen? Bai, konsorto bat eman gendun, Sauzko parrokia. Oio? Eta Korona izazea? kantatzen, bai. Bera, benekin. Eta aulko bat bizoia, Aholku bat, bota. Kantatzen hasi kantatu behar dezuen ian. Bai. Aurretik txaso pixkatu egin, ez? Ensaio pixkat. Ensaio pixkat, Bai. Ensaiatu gabe azte gala ezaun da. Bero, nahore zuzea lore sorta misteriotxoa jasotzen dituna. Bai. Zuk inerri bialdo aldizu sekula? Behin. Lore sorta misteriotxoik? Ez dut bialdu. Ez? Ez dut bialdu baina. Ez beine bialdu. Ez da, neire ez diate bialdu. Hori galdetu behar nizun noen, ez? Dana, klarulatzeko. Misterio txuik ez? Zuk itxiar? Nik bialdu. Bai. bidaldu. Baten bateri. Bai. Bai, baten bati. Misteriotxu hola Misteriotxua, bai. Ez dut sekula begin, baina oso ideia hona da. Bai. Bai, ez da? Zukitziar? Ez. Ez tezu Ni misterioso nola bialduko ditu, ba. Eta Bate gainek? zorionek amateko eta bai, baino Ni? misterioso. Zai? Nik ez. Guzeago, bomboiak eta errexo igual, ez? Bai. Pastak eta lako duk. Eta baino gaur oso ondo torzate bizok. Ba, zuen gatik, Lorez Zelanik hau ez beteta. jazten, ez Bai. da? Eta ezagutu. Detalle polita. Ezagun aldo. Detalle polita. Nahora, ez derdezu horrekin. Ez dut egile esango da. Zer nago, metrosexual xamar. Metrosexual xamar. Daia bateko zuzu soberan. Baina bat, soberan? Soberan. Begita? Gurbet estua hoi. Joder, oraindik ez dugu? Ni Jakingo bazen du gauza, bueno, azkaten. galartza bizer da mikrofonu katiatzeko, baina bilo dauk ez dute papartxiki hori horrela. Katiatutaka hiletan. Dorretak ez zute guan hau, ematen da osito deitzo mentzei honi. Osito, bai, omen geha osito. Bai, dago, baina, tendentzikola esateula eta gu orgoa, tapatama. Bueno, vale, a ver, dik kamara. Zuzendarik. Normalen elkarrekin aitzea, ez da beti. Bai, egin da bigarren pelikula du, bile batea. Eta zen moduz, hori, biri kasuin beharrata. Itziarri galde boi. Zeba? Esperientzia dauketa, bi dituta, ja. Bigarren esperientzia da kalako neria. Ez. Oso ondo moldatzen dira. Bueno, ondo moldatzen dira ikutsintxu den. Hombre, bera Ez da bai da batzuek ikutzen dituzte, baina azken finan. Mira, Eta gurekin oso ondo. Mira. Eharra, Mira, Zerate, fotoko lian. ze sentitzea momentu hortan? Raro xamaro? Bai, arraru eda. Bai, arrotza, momentu arrotza, baina... Jo, Posik, bai, baina... Nervio ikusten asko. dugu. Da lotxa. Bi zuzendariak, eta zuek hiruekin batea, Josa Mengotxeare tartien da. Josean, erlanda lan nahi da, Bai, Bai. Jode, ez tope. da geldiu. Bai. Eta Festival igual dana aukeran... beretzat. Bai, zan, Ez, festival dana beretza zula, bost. Bai. Peligurtan partzertu du, bai. Zukitziar bitan, ez da? Bai, Numete irratien nahitu nu. las eta zabala eta loreak. Karo, egia. A ber, Jon Urbieta hemen atzean dago. Jon, isilik gago. Bai, isilik nago, zergaiti, bueno, ikusentzuleak esaten duten gauza komentatzen edo begiratzen ari naizelako. Eta ze esaten du sare Sare sozialek. sozialak oain beste ez dago, a ber, ze. Bueno, oain lorekin ari gara, loreak gora, loreak bera, eta oihartzuna izan dute sare sozialetan loreak filmekoek. Eta alde batetik, beraien artean, ez dakite beraiek jakingo duten edo ez, taldekideek egin baitzuten, edo hori behintzat esan didate. Hor ikusten dugu loreak filmeko kartela, bai, hortxe ikusten duzue, handian, baina honen ostean, taldeko beste pertsona batzuk edo Facebook bitartez, hasi ziren beste bertsio batzuk egiten. Hemen ikusten dugu beste adibidetako bat ikusten dugu hortxe, gero hemen beste lapizero antzeko batekin, ikusten, kuriosoa, Honi nola deituko genioke, loreak deitu beharrean, beste modu batean deitu beharko genioke, agian argazki honi ez dakit. Gero ere bai, lore hauek hawaiar loreak emate dute, festa hawaiarretan erabiltzen dituzten lore horietako bat ematen du behintzat. Eta hori alde batetikan, kartelari buruz dagokionez, eta bestalde badakizue egun hauetan Zuritzeko festivalean aritu direla loreak filmeko bi zuzendariak, bai alde batetik Jose Mari Goenaga eta Jon Garaño, eta horrekin baitugu argazki batzuk baitugu, hortxe ikusten ditugu bi zuzendariak, autografoak sinatzen eta hori dana, eta gero badaude beste argazki batzuk, kuriosoagoak, edo niretzat behintzat, autografoa hortxe, argazkiarekin, beraien autografoa egiten, mentxe beste bat, hor, for Brigitta with love. Kuriosoa. Brigitta.
Aurreste bat, hementxe bere bi izenak azaltzen dira, Jose Maria Goenaga eta Jon Garaño. Eta argazki gehiago, ikusten dugun, urrengo argazkia, hortxe, ikusi. Argazkia kuriosoa da, zeren hortxe ikusten ditugu, ikusten dugu lehendabiziko filan nola dagoen hor emakumezko bat oso konten, bere zuzenari favoritoena, behintzat bere firma jasotzen ari delako, baina hor azkenengo filan edo badago, neskatila bat, ze ahiko ote da pentsatzen neska hori, ez? Arpila raro batekin ari da begiratzen, ez dakit. Errespetuz. Errespetuz, alaxe zan berko bai. Ukrainiarra izango hori. Errespetuz aizeio, beira. Hoixek, argazkiak, sare sozialetan ikusten diren argazkiak, Loreak filmari buruzkoak. Earki Urbieta. Erki, eskerrik asko, Jon. Earki aiaiz. Bueno, zuek autografo asko sinetituzue, alfombra gorrin? Asko ikez. Ez. Egile esan behar batzuk. Bakarra, bai, bakarra. Eta batek eta... Goen kale, nekane. Ai, ba. Hori nintzen, sinatzera, bai, gitxi, Baitugu argazkiak, Bai. Zuenak, Bai. alfombra gorrin. Bai, jantzita. Mira. Ondo, Itziar ituño, soinoko horrek, gure usteik eman zizun? Bai, asko. Bai. Bai, genokan soinekorik, azkenengo momentura arte, eta azkenean lagun baten bitartez, Martxelo Rubion bitartez, lortu nuen Isabel Zapardiezek iztea soineko bat. Eta hori utzi ustan. Bueno, zure nahore, zer da zure dendakoa? Oi, denda ez. Eleantzik ez dauken Nikolako iken dendan oindik ez. Ez da zure estiloa. Iraia hori hartzabalek utzi zinei, soinekue, diseinadora, hemengo diseinadora gazte batek. Bueno, bizu zendariak ere, barkatu? Eskerrak, esatutela. Alako jendik bada hola eta laguntzik guela berguzera. Bueno, bada gotxe. Den aurretik ikusitzen De estrella. Atzetik eskotea hori badaukala mateu, ez? Aurretik baino? Hala, bai. Bai. Naure ez da de eskote. Ez naiz muy de eskote. Egile da. Bi zuzendariak ere baditu hor, trajeakin ikusi hortxe, dotore asko. Zer guapo. Guapo ari, eta... Bueno, ondo gehatzitzaien trajea? Bai. Ze esango zuen? Ze esango zuen, bai, dotore, Ni pentsatzen nuen, gaina hemen ez gaude dituta olako gauzetan, alfombra gorriak. Danan buru uste gaunde jena hori izan. Ni gubet ezean, zemat aldiz esan gendun, boda egune bezala zala. Estreno baino boda bat, gehiago jantzile, invitazio, gero zein jarri berdu zeinekin. Akun behipe eta solde Karo. Zein kiruri nobeto, Jateko gehiago bintze bai. Ez kanapek eta lako... Baina kanapea... Lutxak. Pelikula ikusi ustean. Egun osue pasau gendun hortie, elkarrizketak, prentxaurrekue, zea hoi, fotokola, gauza asko. Dazkenean, Goizeko amarretako jungilean, Goizeko Goizeko amarretako itxion gozalduta, jakina. Ondo gozalduta. Aspaldi, ondo Hor gozalduta. kurioso izatea ze, holakotan Euskalduno bentaja da gau. Beti dago kamareran bat Euskalduna. Ez daute zaituna. Eta, ni Euskalduna nahi ez da ordu, etorri, karri honea bandeko izan, aldezen guzti. Ni azpeitia erran naiz, ara izan dituz. Azpeitia errantzen, koño, eta ez da gizera bakizer, eta jo. Bueno, pelikula bantxe da, estreno leku guztitan, eta bueno, jaialdi importantetan, bai, ez? Oin, Zuritzen, estrenatu berria da. Londresen, Bai. eta gero Tokiora. Tokio. Horrek ez aldizue pena pixkat eman. Donostin estrenatu izana, viaje koxkorren bat diteko aukera igual. Nik ondik ebauken esperantzatu itziarrek esateu, berra, taunia bakarrik ez gira juten. Beti hemen inguruan. Hoi guatzen naiz, Asierra Altunak eta zeak, Jesus. Telmok, ez Telmok esaten zutela pena, haupa etxe beste estrenatu zanean, Donostin estrenatu zala eta autobus urbanoan juntziela, alfombra gorreia zapaltzea. Horre ez daka glamurri, zarrazen zuzen. Bueno, ni Mexikoan jo juna izeki, largo eguneko pelikulaki. Mexikoa, A México lindo y querido, bai. Joder. Bueno, elitzeke batek ezkioan Tokio esate bateko. Iruak, imaginatu. Hotxe, asteretetxo bat. Hotxe iruro, bai. Pensión completa. Eta premioa baldin badabia. Gustuak. Bat espadu ere, ara juti eta anegun batxo pasala zala saia derki. Japoniar de euskerazko pelikula bat ikusten, hori... Galantzako ez gaitu gino agungo, Bueno, nik guainik esperantza badia. Bueno, neskak, denborak aurre aiteu eta bukatu berra daukau. Bai. Eso eguzue, zein da, aldeina horretik, Loreso horta misteriotxu hoik bialtzen dituna?
mutila, neska, zein da? Ezin duela esan. Ezin dola esan. Zein da esan? Alertzen nola esango dira. Bere ideia deko, baina ezin dugu esan. Ezin da esan. Karo. Hori geo pelikula ikusita gero norbeak hartu behar du, ba. Hau izango zen, o bestia izango zen. Norbeak erabaki behar du. Eskerrik asko, neskak. Ikusi eta gero zuek Bai, jungo erabaki. ikustea. Ederki, eskerrik asko. Ez, alkarrekin ezke. Eskerrik asko etortzeagatik. Etortzak eta zuri Eskerrik asko, ikusi. neska. Zuei, Eta suerte. Eskerrik asko. Benetan.